oraintxe bertan bota dute nere bozka, eta bueno, espero dugu gaurko egunak ematea emaitza oso onak guretzako, bai kongresurako eta bai senaturako, determinanteak izaten jarraitzea da gure asmoa eta gure nahia, horrela izatea espero dugu, eta ba, dei bat jendeari gaurko egunez, bozka dezala, etxean bozka bakar bat ere ezin da geratu, asko da jokoan duguna herri honetan, herri bezala, herri euskaldun bezala, eta gaur egun ezkertiarra soberanista, feminista den eta aurrerakoia den pertsona guztiek bozka dezatela, ze herri bezala aurrera egiteko behar beharrezko izango da, eta bozka guztia kontatuko dira. Horregatik da hain garrantzitsua gaur guztiek bozka ematera joatea.